Hiru. Munduan beste asko bezala, zapatari txiki bat bizi zen. Zapatari txiki beti zapatak eta zapatak egiten aritzen zen, baina ez zuen bukatzen. Horregatik pobre bizi zen. Egun batean bere herritik alde egin zuen. A ver, Irrinia. ¿Abestia? Zapatari txiki ate jokazki zen eta etxeko andreak atea ireki zuen. Tan, nor da? Gabon etxeko ander, jo egiteko lekuak emangoan dirazu. Pozik emango nizuke, baina nire semea erraldoia da. Eta hartu ikusten bazaitu jan egin duzu. Erraldoi batek ez nau nire. Ez tarik. Zar zaitez orduan barrura. Gataran jo egin moduz. Eskerrik asko etxeko ander. Handik pizka batera norbait sartu zen etxera, erraldoia zen. Hemen gizon arrot bat sartu da. Bai, lamaran dago lotan, baina kontu zibil oso ausarta da eta erraldoi bat eta ez duela beldurtzen esan du. Horren ikusiko dugu banago da. Ai, ama, zer egin dezake bala. Zapatari txikik ahots mardula jarri zuen. Zer behar duk ik hemen? Ik ezer ere zire laguna izan nahi dut. Ala bada ondo zego, baina bestela nirekin gero ez txantzetan hasi. Bale. Eta erraldoia eta zapataria lagure irizide. Eta handik aurrera beti elkarrekin ibiltzen ziren. Behin, jutiko leize zulo batera joan ziren.
zulo hartan, eta zure beldurgarria bizi zen. Erraldoiak eta zapatariak ura hil behar zutela erabaki zuten. Leize zulo haren zarean egiteko gara, eta erantzugia ateratzen genien hil egingo dugu. Ni ez, naiz azalduko, barrura sartu beharko dute. Izartu ari, erraldoia oso indartzu, eta oso erostu ekarriko duk erantzugia ona. Zuk sartu behar du, oso lirain naiz eta erantzuak ez harrapatuko. Ez, jaiz indartsuna. Ez, aiz lirainena eta erantzuak ez harrapatuko. Izartu behar du. Sartu behar du. Beno, zotz egingo dio, eta kit, aurpegia. Burutzea. Urpilla. Nendo urpilla. Zapatari txiki kobasuan sartu eta erosugari deika ziren. Erentzuge, zatoz, ikusiko edozu nor naizenik. Laski. Eta zapatari txiki atzeraka berrituta egiz. Erentzuga ai, ama, zuria badator, harrapatu nau, ai. Ai, erantzuak zapatari txika harrapatu du, hil egingo du. Erraldoiak makilatu eta erosugari joka hasi zen. Ikusiko duzu, damba, utzi nire laguna, damba, usteko esan dizut, damba. Azkenean erentzuera bertan inda utzi zuen erraldoiak eta zapatari txiki aske geratu zen. Zapatari txiki oso pozik zegoen, baina hala ere haserre begiratu zion erraldoiari. Iaiz tontorapikoa, ez zuen erantzurea hilea. Baina bertela erantzuak hil egin duan. Ez jauna, ni bizi-bizirik nekarrean eraman bezo lekura eramateko. Tira, utzi nire maketan, kakita nago eta dautaren goa. Inguru hartan Zapatari txiki, ezele erraldoia esnatu gabe, erosugaren buruan estu, lepoan hartu eta jauregira joan zen.
aurrera. Errege jauna, hemen zuriaren burua. Neukio. Zertan gara benetan. Zapatari txiki, pospozik, koltzatik diru atera eta hau esan zuen. Gora, hemetik aurrera ez doz zapatarik egin beharrik izango. Egilazki mundu honetan izun eta lur ibili behar dira. Eta handik aurrera oso pozik bizi izan ziren. Bizi izan zen zapataria bere herrera.